auzo elkartea dago antolatuta. 2021 urte hortan erabaki izan forma bat hartu behar zula funtzionatzeko. Ematen ditugun pausuak poliki eta txikiak dira, baina beti goaz aurreak. Nahiz eta jende aurrian ikusi, iruditu, ez dela gauzak egiten nahi, azkenengo 4 urtetan hor gabiltza, lanean. Horretarako gaude antolatuta ondorengo 4 lantalde hauetan. Eta guain pixkat egin duzuguna da, pertsona ezberdinek esplikatu nola funtzionatzen deun, zer egin dugun eta zertara goazen lantalde hauetan. Zuzendaritza batzordea, lehenengoa. Hemen, hau da, digamos, zuzendaritza batzordea, hemen da lehendakari orte idazkaria, diruzaina eta lan batzordeak. Hemen hartzen da, Belmonte auzo elkarteko erabaki orokorrak. Auzo elkartea nora jun behar du, ontara. Eta hemen parte hartzen dute arduradunek, baina baita ere lan batzordetako lehen erakutsi dizueten urbanismoko ordezkari batek parte hartzen du, PLM-ko beste batek eta urtekoekintzako beste ordezkari batek. Honekin egiten duguna da, batu, talde ezberdinetan hitz egiten dana, hemen ez behar dago, auzoan behar hau ikusten dugu, eskaerago daude, guk noragoa, hemen hartzen dira. Bigarrengo lantaldea da urbanismoa, eta urbanismoko ordezkari bezala etorri zegoitzia. Auzo elkarte sortu zanean, lantalde batzuk eraikitzea. Garai hortan, gaur egun realitatea dan guzti hori, Ugartondoko urbanizazioa, Matia, Pelaionia bea, proiektuak zean, eta ikuste genuen bazeolak kezka bat auzoan. Horrek ze aldaketa eragingo zituen auzoan, pixkat beldurra, sumatzetan. Eta, taldetxo bat osatu genuen, eta lehenengo pausuak batez izan zean informatiboak. Noraritzetarako, ez jakintasunatziola orokorrean proiektu horien inguru. Orduan, udaletxeak hitzen zen, bilera iriki batzuk intzian, niko hainola gogoan dakatela bat horreskola bertan pixkat, azaldu ziguen, ze pauso emango zian, ezta? Hasi ginean, beste kezka zerrenda bat ite. Adibidez, oain okurretzen zaskit, auzoko trafikoak, aparkaleku arazoak, Kaskoko zoruan egoera txarrak, irisgarritasun arazoak aldutenak egon auzoko puntu zehatzetan. Eta, soiek oinarri hartuta, lantzen hasi ginean, soluzio posiblea planteatzen, udalakin behin berriz biltzen. Eta, pixkatu izan da. Eta gaur egun, orduan hasi ginean burruka hortan, gaur egun da pixkat emaitzak ikusten hasiko gehan momentua. Urrutia jungabe astelenean Kaskoko obrak hasten dira. Ez dakit oso ondo informauta zabete nola jungoan asuntoa, aprobetxatuko esateko astelenean hasiko dira la plazatikan ezkerraldea dagoen bidea konpontzen, eta 2 astetako lan bat aurre ikuste izan gala, eta datozen 2 astetan beste aldea dagoen, auzoko kalia atxiko dugu behar. 4 aste hori pasata gero, informatu digute egonkortze prozesu bat pasa behar dula zoruak, orduan beste 4 asteko mozketa aurre ikusta. Zantat, kotxien zatuzte zara, oinez egon pasu egon gara. Eta, pixka gaur egun egoera hori da. Baitare lantzen egea udalakin trafikoan regulazioko sistema bat, oaindik ez da zehaztuta, baina, aurrea di joan bezala, auzoai zabalduko zaio beste deialdi bat, gai horren ingurun hitz egiteko. Eta, ideia desberdinak entzuteko, edo iritzi desberdinak entzuteko. Auzotarren batek gai honen inguruan zerbait beharko galu, jakin tresna hau badakala, gero esango dugu nolaz harremanetan jarri daiteken auzo elkarteakin, gero erabakituko dugulako lantaldiak beak, honi nolaz fruituko. Hau edo beste berri batzuk. Momentu honetan honen ingurun gabentzalanean, baina, nik auki ditzazketen kezkak desberdinak aldute izan beste pertsona bat aukitzea dazkanak, orduan. Azkenean gehala motor bat, auzoan eskaerak aurrea eramateko, baina gu koixo bat arekan dute duga. Entzun eta erabakitzen danakin aurrea. Eta hartzen dian erabakik izango diala beti auzotarren orokorrian onura pentsatu.
Bueno, Pelaionea ikusten dezute, hemen proiektu asko daudela, orduan oso garrantzitsua dela zubilana, ez? Orduan zubilana da, bai emakume etxeak daukan bere taldearekin, bai zubilana udalarekin, Orduan, gure taldea hor gabiltza, hor gaude, elkartu ginen eta baita ere egin genuen dekalogo bat, dekalogo horiek dira pixkat, oinarri batzuk errespetatzeko etxea, lekua garbi mantentzeko, jarrera positiboak, arazoa sortzen dianean berehala mai gainean jarri eta saiatu hitz egiten, konpontzen, bueno, pixkat dekalogo bat non behian, nun baiten idatzita jarriko dugu, hemen bi proiektu hauek kontutan izateko. Hor daude, erreserbak, nola egingo dian? Bueno, etxe honetan erreserbak egingo dia, goiko parte hau eta beko lokal handia, behian dago lokal handia. Beste espazioak ez dira reservatu behar, gero erakutsiko izue beinatek nola daukagun udaletxeko web orrian erreserbak egiteko aukera. Baina nik ez badet informatika kontrolatzen, gure bitartez, gure telefonoak eta gure e-mailak egongo dira esateko Elena, erreserbatu jazu, hau nahi dugulako, pum, ez? Eta erreserba egingo dugu. Hor daude giltzak. Bueno, printzipioz, 5 giltza aukiko ditugu guk auzo elkarte bezala, eta banatuko ditugu hor batzorde horietan. Orduan, nik baldin badaukat giltza bat, badakit zuri usten badizut, gero rekuperatu behar dudala. Ja, gure ardura. Gure ardurapean geratzen da. Hemen parekidetasun teknikaria egongo da, astearte eta ostegunetan ere atxaldez. Orduan, atxalde ere irekita egongo da. Goizetan ere parekidetasun zerbitzua irekita dago. Orduan, etxea egun askotan irekita ere egongo da. Orduan, behian, beko partean sartu nahi badun horbaite sartu daiteke. Orduan, kafeen inguruan eta hor dagoen espazio horietan. Bueno, gero dago garbitasunaren gaia, nola egingo da? Bueno, udalak esan zigun, guk antolatu beharko genukela garbitasuna gure kontu, baina udalak egingo lukela hilean behin garbitasun a fondo esaten dana, ez? Hilean behin, ez? Piskat hortan geratu gehan. Orduan, bueno, hau ez da erresa, hau da, azkenean etxe honek gauzasko koordinatu behar ditu, baina, bueno, hor gabiltzagu. Bai, azkenako honen funtzionamenduan, etxe honen funtzionamendua aipatu bezala hasieran izango da ardura auzo elkarteana, emakumeen etxeko proiektuarena eta udalana. Eta hemen hartuta dauden erabaki batzuk ez dira izan udalak hartu ditulako, edo auzo elkarteak hartu ditulako, edo emakumeen etxeak hartu ditulako, baizik eta hiruren artean adostutako arauak dira. Hartutako erabakiak dira, pentsatzen dugulako funtzionatzeko hala izan behar dura. Delako urteko ekintzako lantaldia. Eta motibatuta daude, bi auzotan eta eskerrak. Beraiei, gauza askotarako. Beste gabe, venga, Carmele, nola antolatzea, nun elkartzea, zenbat pertsona, noiztik? Guain arte Pelaionean elkartze ginen. Potxoenean. Potxonean. Eta azkeneko itan, gure plazan, Arrantzale plazan, Logarionekin. Eta, bueno, zan pixka bat, zuk esan duzun bezala, ekintzak, hasi ginen 2021an. Zan egiteko, egin genuen bazkari bat, zalako Usibliko Karta Pablo Pobla eman zenumian. 250 urte urrun. Eta aurrun ingen du bazkari bat, eta trikitizea hemen auzo kanpuan, plazan, gaubeltza. Gaubeltza hori ingen du 2008an. Antzerkia gozak, azaroan, klaro, atzeatu ingen duen, zeren etxitzaigun ondo koinziditzen fetxa. Amaikian ibiagian, ingen duen azaroan. Eta, bueno, eta besteek, segi. Eta gero ja izan zen baitera antzerkian proiektzioa, ez? Baita ere? Maiatzan batian nintzen. Inudar batian plazan bezala. Bai, eta gero meriendakin ordu nahi izan duzan, konpartituta, danak elkarri, eta ikusten zuten bezala, gure helburua, eta hasieran esan dizuten bezala, gure helburua ez da gauza pilo eta antolatzea, gure helburua ez da erretzia. Nahi hodeu, inurri, pauso txikik inurri bezala eman, pixkanaka, baina honek funtzionatzea. Zer bezala erringo da. Hori, eta guk ez dugu nahi dago, oinarria.
Urteko ekintza, Bai. bai, guk dakaula asmoa astearte eta ostegunetan irikita eukitzeko, baina ez dakau ezerre antolatuta. Baizik eta nahi dula ati irikita euki eta nahi dunak etorri, eta gure artean, ze giro sortzean, horrek igual bultzatuko gaitula gauzak itea, edo bakarrik egotea. Guk ez dakagu bate planifikatuta inungo ikastaroik eta ezarra. Baizik eta plazai bizitza eman nahian, horren bogala. Uxe. Oida, azken... Bai. Bai, hasiko gea, apirilak 30an ja hasiko da norbait egoten hemen. Asteartea da. Astearteetan eta ostegunetan norbait egongo da hemen behien. Eta bueno, jendia espero dugu etortzia. Eta, jendia pixkat hitz egin eta ze gauzak esaten diguten, zerbait egiteko. Eta hortikan, plan B ere baita egoten dira. Eta badaukagu, baina, nahi dugu pixkat jendia zen nahi duen egitea. Azkenen espazio erabiliko dira, momentuak aprobetxatuko dira, esan bezala, eozer gauza irikita gaudez, eozer gauza antolatzea, baina guk ez ditugu nahi, guk nahi zaideak euki, auzoak hitzein behar du, auzoak eskatu behar du. Tortarako gaude orduan, eskertuko genuke alderdi hortamitzan, libertate guzti eukitzea. Hoi alde batetik, eta bestetikan, auzo elkarteak bezala, urteko ekintzak antolatzeko, udalak, diru laguntzak eskaintzen ditu eta auzo elkarteak eskatzen ditu. Arazoa dator, auzo elkarteak beak diru hau jasotzeako izaten dela ekainea gutxi gora bera. Hau da, urtarriletik ekainea auzo elkarteak ez du dirurik. Ez daka dirurik. Zero. Orduan, bi aukera daude, aurreratzea edo udalak eskatzen duna dela bilatzea moduak pixkat diru sarrerak edukitzeko. Eta horren aritikan, eta azkenean baita ere, beste ekintzat antolatzeko, maiatzak 4an, antolatu dugu, antolatzagoaz, auzo bazkari bat. Eguraldi honakin, plazan izangoa, egualdi txarrakin, asmua hasiera batean da aurreskolako jangelan egitea. Baina, saiatuko gara, hemen egiten. Bai, bazkarietarako tiketak eta aterako dira, eta tiketan diruaren parte bat jakin izango dela auzo elkarteako gero gauzak antolatzen jarraitzeko. Bale, jakiteko. Maiatzak, larunbat eta hauez, urrengoa. Urtean behin, asanblada bat egiten da, asanblada dela azkeneko bidera orokor bat. Auzotarrei guztiri irikita da ona. Eta bertan, lantzen dana azkenako, urrengo urtera bera, auzoak zer nahi duen, zer behar duen, zer keja ditun. Bale, eta gero ja, antolaketa hau, antolaketa honen arabera, batez zaio erantzuna.